Egunon guztioi, beste ikasturte batez iritsi zaigu hain maitatua dugun Xabier egunerako prestatu ditugun emanaldiak zuei eskaintzeko momentua. Prestakuntza lan luzeak amaitu eta urduritasuna airean dabilkigun arren, gozatzen eta gozarazten saiatuko gara. Animatu eta ondo pasa beraz! Taula gainera egoko den lehen gela hirua izango da. Hasiera emateko bertsolaritzan zein abilak diren erakutsiz, bertso doktore batzuk abestuko dizkigute eta ondoren dunda eta dunda, dunda eta dunda. Zer ote dabiltza? Aurrera eta txalo bere bat! prestatu diguten irude gelakoak. Ikusi nahi duzue? Guk uste laster Euskal Herrian barrena antzezlen
lanetan arituko direla. Beraz, adi-adire geratu, ezin duzu eta detaileri galdu. Aurrera Makila Kristi, txalotu diezaiegun artista handien modura. Munduan beste asko bezala, etxe batean, aita, ama eta 3 seme-alaba bizi ziren. Etxeak denentzat lan gutxi zutela eta seme zaharrenak morroi joatea erabaki zuen. Aita, badakit etxean lan asko ez dugula eta etxetik lanera joatea erabaki dut. Morroi joan behar dut. Ongi dutzen zait, horrela diru pixka bat irabaziko duzu eta zeure kontura biziko zara. Hau da pena, zer egin behar duzu gabe? Ama, erabakia hartuta dago eta bandoa. Zauta nahi da, agur. Urte asko lanean pasa ondoren, bere etxera itzultzea erabaki zuen. Baina nagusiak etxera joan aurretik opari bat eman zion. Oso langile ona izan zara eta opari hau ematea erabaki du. Ez da opari normal bat. Pozik gaude zure lanarekin eta asko lagundu diguzu. Eta badakizu, nahi duzunean etorri bizitza bat egitea. Asto hau oparitzat hartu ezazu. Ez da asto normala. Egin zilarra esan ez gero, zilarra egiten du. Hartu zuretzat. Eskerrik asko, oso onak izan zaudeten dute. Eta bere etxera zioala gaua pasatzeko asmoz, ostatu batean geratu zen. Zer nahi duzu, jauna? Gaua pasatzeko gela bat nahi nuke. Ondo zaindu nire asto eta ez esan egin zilarra. Eta mutila gara joan bezain azkar, ostalaria hasi zen astoarekin frogak egiten. Egin zilarra! Etorri azkar! Baina zer da, oazen duzinetxe aberatsa gara! Orduan, ostalariak astoa aldatu zuen eta mutila lasai joan zen etxera bere asto miresgarriarekin zioala. Etxera iristean denei astoaren berri eman ziren eta denak harriturik geratu ziren. Egin zilarra! Baina ez du zilarrik egiten. Zer gertatzen da? Kaka besterik ez du egiten. Handik hilabete batera alaba zarenak ere eskame joan zen. Nik ere neskame joan nahi dut. Zer guzti maria zuen? Zuk nahi baduzu, segi, zuken nukera. Agur. Urte bala, nean igaro ondoren, diru pizkatia hasi zuela eta etxe itzultzea erabaki zuen. Oso legona zegoen lanean, baina etxeko berririk ez zuen eta haiek ikusteko asmoz etxera itzultzea erabaki zuen. Hauxe da pena, gure alaba
Hurrengo egunean etxera iritsi zenean, ura zen ura, maila frogatzen hasi ziren, eta... Bare kanaria, baina zer gertatzen da, hau ez da nire maila. Lasaitu alaba, ez da ezer gertatzen. Badakizu zure nebaren astarekin berdina gertatu zitzaigun. Gertatutakoarekin denak oso triste jarri ziren, baina alaba gazteena ez zegoen guzura etxetik irten gabe, eta honek ere neskame joatea erabaki zuen. Nik ere nire nebarren bezala neskame joan nahi nuke. Baina zuzaitugu gaztena, hau da gustura. Agur. Urte bat lanean igaro ondoren, honek ere etxerako bidea hartzea erabaki zuen. Urte bat pasatu lanean eta etxera itzultzea erabaki du. Bai, ulertzen dugu eta nahi duzunean itzuli berriz, baina joan aurretik hitz egin nire senarrarekin. Lehenik eskerrik asko horrenbeste lan egiteagatik. Eta hartu pari misteriotsu hau, makila bat da. Makilak iski esanez gero, kolpeka hasten da. Bueno, neska, ondo ibili eta horren arte. Eskerrik asko, ez dut ezaztuko. Agur, agur. Hau ere estatuan geratu zen. Ez desan inolaz ere makila honi makilak iski, eta ondo zaindu, oain noela noa. Bazen, joan da oira. Eta zer egiten duen makillonek? Makilak iski, ai. Zer gertatzen da hemen? Lagundu, mesedez, ez ditu makilloa. Lehenik eman nire neba ate bekenutako astua eta maila. Bai, horretu mamaitu zen. Iski makila. Hurrengo egunean, alaba gaztenak hiru gauzak hartu eta etxera joan zen pozik. Bere gurasoek eta neba-nebek eskuak zabaldurik hartu zuten. Eta urte askoz oso pozik bizi izan ziren. Kaixo familia! Kaixo alaba! Nire ostoa! Bai ere bai! Hau poza! Segidan lauakoak zirku mundiala prestatu dute. Amerika, Euskal Herria, noguak diren ziur jakin ezarren, ziur gaude hau zabalik utziko gaituztela. Zuek ere bai artista handiak, aurrera!
bazekien indiarrak habilidade handia zutela lurreko soinuak entzuten, baina hainbesteraino indiarrari galdetu dio. Baina, nola egiten duzu belarria lurrean jarri orduko hori dena jakiteko? Jakingo ez dut ba, horiek denak nire gainetik pasa dira eta!
dira. Harrituta gaude neska mutil hauek zein trebeak izan diren benetako egiptoar bihurtu eta Afrikan Egipto koreografia hain ondo egiteko. Gozatu eta mugitu gorputza zuek ere. Txalo bero bat! Obalena antzerkia ikusi eta misterioa argitzea izango da. Aurrera! Kontatuko dizuegun istorioa aspaldi-aspaldian gure ikastolan gertatu zen. Hiru gaizkileek beti elkarrekin egoten ziren eta beren helburu bakarra handik eta hemendik dirua laguntzea zen. Nola dirua lortu behar du? Bai, zerbait pentsatu du. Estra, sakutsuko egunkaria.
Mailako irakasle bezalakoan zen. Errak horren hezkuntza daukagula, bai, orain seguru hori jasako dugula. Baina ez ziren konturatu Andonik aldealdean zuten emoztela, eta horrela jakin zuen gizonaiek ez zirela irakasleak eztian bezik. Andoni berak ere plan bat osmatu zuen. Adiós.
Amerikako dantzaren bat dantzatu? Laubekoak Amerikatik etorri berri direla dirudi. Ikusi eta ikasi. Txalo beroa! Amerikan zehar ibili gara azken hilabete honetan, eta ezin izan gara aurkietan eserita egon. Lehenik eta Hego Amerikara egin dugu saio, eta Argentina tangoa dantzatzen ikasi dugu. Dantza doktorea benetan, aurrera neska! Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Vem Magalenha, Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de goió, é curtir o verão. Vem Magalenha, Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de goió, é curtir o verão. Yeah.
se lo podéis cortar. Eso es broma. No sé, indio. Emanaldiari amaiera emateko eta euskara guztion oinarri dela ahaztu gabe, gaur emanaldi honetan parte hartu dugun neska mutil guztion artean, euskara plazara abestuko dugu. Noski, zuek ere animatu abestera. Euskara guztiona delako eta denon artean are indartsuagoa egingo dugulako. Plazara, euskara plazara, euskara